Gu Elgoibar ikastolako DBH-lauko teknoko ikaslia gera, eta hasiera baten klasean landu genuen robotika eta elektronika, eta Elgoibar udala entrega izan, eta dauz arazo batzuk herri izan, eta proposa benitxun olako genuen alako hiri inteligente bat, eta oin azaldengo bat albakoitza. Kaixo, gu gera 3. taldia eta talde honetan gabe Borja, Iker, Inigo eta ni Nerea, eta guri udalak informau digu rotonda baten aksidente asko egoten dira zela, eta horretarako asmatu dugu jarraiarra proiektua izenekua eta bain esplikako dugu nola funtzionatzen duen eta holako gauzak. Gu proiektu hau itxeko erabilitzu 2 motor eta 2 sentsore txuri-beltzak. Hau edanak lotu ditu zoom plaka batera, beku markakoa, eta danak epin ditu kotxe baten eman ziguten aia inda, eta hori danak funtzionatzeko erabili dugu bateria portatil bat. Kotxe hau funtzionatzeko programatu dugu bitbloken, eta adibidez da, 2 sentsoreak beltzak badia, errue aurrera doa. Eta adibidez, eskumako sentsorea beltza baldin bada, eskerreko motorra jungo da. Eta gero Borjak esplikako digu bi egora. Eta gero eskerrekoan ikutzen badago eskumako motorra jungo da, eta biak ez behitzu ikutzen kotxea freno egingo da. Eta orain rotonda dana, berda bide. Zortzigarren taldia gera, Galder, Mikel, Nerea eta ni Irene, eta udalak proposa digun problemari aurre itxeko soluzio bat ipini dugu, eta da autueri direktamente ipintzia argi sentsore bat, segaitxik tuneletan ez dute pizten argixak. Eta erabili ditugun elementu nagusiak izan dira. Motorra, LED diodoa eta argi sentsorea, eta hori dana juntau ditugu zoom plakara. Bitbloken programan indeguna da argi 50 potentzia hartuta gero, ez badu hartzen itxen du LED diodoa piztu, eta 30 argia baino gehiago hartzen badu LED diodoa piztu itxen da. Eta hau guztia kotxea mugitzen da bitartean. Horren problema da. Ara funtzionatzen da. Bigarren taldia gera, Josu, Markel, Ainhoa eta Nora, eta Elgoibarko udalak esan digu istripu pila bat egon diala, eta hori saihesteko semaforo bat sortu dugu. Semaforoa azka 3 kolore, lehena da gorrixa eta horrek esan dugu kotxeak ezin diala pasau, gero da horixa, aldi ala pasau, baina kontu zibiltzeko eta berdea aldi ala pasau lasa. Bitbloken programatu dugu, bengo batzuk ipiniz argi bakoitzak segundu batzuk igagotea, eta berdeak gutxi gara 20 segundu. Gero horiak, kasu honetan urdina, 15 segundu edo 10, eta azkenengua, gorria 20 segundu. Eta semaforoa itxeko erabili dugu beko markako zoom plaka, gero 3 LED diodo erabili ditugu eta temporiza programen ditugu bat berdia pizten denean, hauek itzalita egoteko, gero itzaltzen denean hau pizteko, denbora gutxio, eta hau itzaltzen denean gorrixa pizteko. Eta hau da 3D enplemaki baten enplematuta dagoen semaforoa, eta hori erabili dugu.
Gugera 7. taldia eta gera Igor Amets Oier eta ni, Naia. Eta udala komentau zigun, tuneretik pasatzen zian kotxiak, askotan akzidentiak egoten ziala, ze argizak ez dira pizten eta oso iluna dago. Eta horretarako sortu dugu tunel argitxu bat, kotxia pasatzen dianean tunel barruan dauden argizak pizteko. Eta hau egiteko erabili dugu zoom plaka, ultrasoinuak eta LED dioda. Funtzionatzen du, ultrasoinuak detektatzen duenean 10 zentimetro baino gutxiotara objektu bat, kasu honetan kotxe bat, argiak piztu jendia. Eta segun zein ultrasoinu detektatzen duen argi bat, beste bat piztu. Eta orain proboko dugu nola funtzionatzen du bat. Taldia gera eta gera Ane, Dane, Jon eta Jon. Eta hemen dela denbora bat, udalak adierazi zigun azkenen urtietan, zebrabidietan itxuak hainbat istripuki dutela. Eta hori saihesteko dukin duguna da itxuentzako zebrabide bat, hori izan dago proiektua. Eta hori itxeko erabiltzugu 2 burrundagailu, 2 ultrasoinu, plaka bat eta bateria portatil bat. Ultrasoinuak funtzionatzen du sos detektatzen duanean, eta orduan kotxea pasatzen duanean, burrundagailuak pita ditzen du. Eta programatzeko erabili dugu BitBlock programa, eta lehenengo ultrasoinuak itzen duela dono eta jo, dala baju hau bat, eta bigarren ultrasoinuak zi, da lehenengo ultrasoinuetik kanperatzen denean itxuak badaki kotxe bat datorrela, baina aldara pasau da bigarren ultrasoinutik kanperatzen denean kotxea badaki itxuak gelditu dela kotxea gertu daulako. Gu 6. taldea gara, Julen Naia eta ni, eta gure proiektua izan da, esan digutela normalian arazo asko geratzen dira autoekin, eta horretarako indugu X metrotara egotian, automatikoki kotxia geratzea. Eta ere indugu lotura, ere izan digutela, parkinetan ez dela etoki asko egoten, eta hori antzemateko indute beste proiektua beste taldia. Eta gainera, parkin horretara sartzeko, barrera bat ikusteko geratzea da ez. Kaixo, gu gera Jon, Jokin, Maite eta ni, Sara, eta indeguna da barreria bitatzeko udalak eskatu digun konpontzeko arazo bat, Maitek esplikako digula. Udaletxiak aurkeztu zigun arazoa izan zen, parkinean sartzeko kotxe denak batera sartu ziala eta istripu asko egote ziala, eta orduan jarri dugu barrera bat, hola txandak errespetauko zian, kotxe bat sartzerakoan barrera itxingo zen, eta denbora tarte bat egongo zen urrengoa sartzeko, eta horretarako barrera bat dugu. Gu gara Nora, Josu, June eta Unai, eta gukin dugu parkina, udaletxeak eskatu dugu laguntza, jende askori kostatzen zitzaion aparkaleko horretz. Aparkalekuan arazoari aurre egiteko egin dugu aparkaleku jakintxo bat sortu, eta kotxea dagoenean jartzen du argi urdina, jakiteko gota dagoela, eta ez dagoenean kotxea argi berdean. Kotxea hau funtzionatzeko erabili ditugun materialak izan dira plastikozko kotxe bat, 2 motor eta ultrasoinu sentsore bat, dana plaka bateria konektuta. Eta ultrasoinu sentsoreak ez duanean eso detektatzen, 2 motorrak aurrera dijuaz eta kotxea aurrera mugitzen. Eta barrera detektatzen duanean ultrasoinu sentsoreak kotxea gelditu izan da eta motora frena. Eta hau lortzeko hainbat materiale erabili ditugu, adibidez zerboa, zoom plaka, kartoia, zelua eta silikona bere. Hau BitBlocken programa hau dugu, eta jarri dugu 20 segunduro barrera mugitzea. Eta barrera egotzean argi berdia pizten da, eta iztean argi gorria.
Gu parkina itxen erabili ditugu bi LED diodo, bat berdea eta bestia urdina, eta gero ultrasentsore bat erabili dugu, eta hori dana zuen plaka baten konektau dugu programauta. Eta ultrasoinu sentsoriak detektatzen da banean X distanziara kotxe bat edo zerbait, pizten da argi urdina, eta bestela argi berdia pizten da. Berriro.